Biderketa taulen paper hau sortu nahi duzue era divertigarri batean biderketa taulak ikasteko? Geratu eta azalduko dizuet. Kaixo artistak, gaur biderketa taulen paper bat sortuko dugu zuek zuen kabuz ikasi ahal izateko. Horretarako zer behar dugu? Nik koloretako boligrafo tipikoenak, bai? Boligrafo urdina, gorria eta beltza erabilita naiz erregela batekin egingo duzue. Eta zein da ideia? Hementxe poliki izenburua behin jarrita biderketa taulak zuek lauki hauekin jolastea. Adibidez, izenburua jartzeko laukiekin jolastu dut. Guazen lehenengo taula egitera. Ikusten, ja sortu dut eta orain erregelarekin tarteak bakoitza idazteko. Horrela, eta orain bikoa beltzez. Ulertzen duzue? Horrela poliki ikusiko dugu honen bikoitza dela. Eta hirukoa nola? Horrela. Besteak erakutsiko dizkizuet nola egiten diren zuek egin ahal izateko? Aurrera seikoa egiteko trukoa, ezta? 6 laukitxo horrela. Hemen 2 lerro erabiltzen genituen, baina ja hemen espazio egiteko horrela. Eta nola egingo dugu 7, 8, 9 eta 10? Beitu. 7 horrela, ia ona heltzeko 6garrenarekin horrela eginda espazioa egongo da eta horrela geratuko da, ikusiko duzue. Guazen 8, 9 eta 10ekin. Horrela gelditzen da. Eta orain poliki guk beteko ditugu honako emaitza izateko. Zer iruditzen zaizue? Nahi duzue gehiago ikusi? Guazen nola erabiliko dugu hau? Horrela, ezta? 2, lau, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20. Edo imaginatu 8koa egiten dugula. Hona ikusten 8, 16, 24, 25, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Eta horrela egon beharrean 8 bider bat, 8 bider bi, 16. Horrela askoz praktikoagoa da eta haiek ja espazio teknika erabilita hobeto ikasiko dituzte. Zelan ikusten duzue? Beno, zuen gustokoa izatea espero dut. Beste bat arte eta primeran biderketa taulak ikasi.